gaur garrantzitsua ondo grabatzea. Ikusi dugu, operazionalaren eskema basikoa, funtzionamendu ideala, beste osagaiekin egin genuen bezala, hobeto ulertzeko ez ba, eredu edalak ikusi, ebazpenak eta bar nola diren ikusi. Atal honetan ikusi ditzagun, gauza da, operazionala osagai erreal bat da, fabrikatuta dago, eta izan behar ditu bere gauzak ez direna, bere ezaugarriak ez direla errealak, eta atal bat horrela ikusi behar dugu. Operazionalaren ezaugarri errealak, horren idealak ez direnak, batzuk ikusi behar ditugu, askoz gehiago daude. Gero, ja, proiektuarekin zer ikusia duen brazo kontrol begizta, lazo de realimentazio, sistema bat kontrolatzeko, ideia ikusi behar dugu, oso intuitibo batena, eta proiekturako oso baliagarria izan behar dena, eta hontan oinarrituta, eta baita orain arte ikusi ditugun bloketxoak eta bar kontuan hartuta, harik eta potolo bat egin behar dugu. Bukatu behar dugu, ez dakit iguale, 40 osagai dituen zirkuito oso bat eginez, pausoz, geldi, nik egingo ditut, denon artean joaten garen ulertzen, eta ia ematen digun denbora. Beraz, esan bezala, lehendabaiziko ezaugarria operazionalarena, zirkuito bat dela esan zuen. Zirkuitu bat da. Ez da osagai bat erdioralekin egin da, bizik eta osagai pila bat egin, eta hementxe aurkezten dizuet, bai laborategian erabili behar duguna, praktikak egiteko, eta simuladorean proiektua egiteko ere erabili behar duguna. Hementxe duzte operazionala. Zirkuito potolo bat, transistore eta resistenzia eta osagai pila batekin, eta honek egiten duena da, hemen sartzen dizkiogune tensio diferentzial hori, hemen irteeran, amplifikatuta sortu, irabazpen handi horrek. Zirkuito bat denez, ikustazue, elikatuta dago. Osea, entxufatu beharko dugu, martxan jarri beharko dugu, egiteko guk behar duguna. Hau da TL08 operazionalaren zirkuitoa, BJT transistorekin, NPN, PNP ere bai, eta MOSFET, hauek ikusi ez ditugunak, pixka eta horregatzeko gai honetan. Baina begiratzazu. Eta bestea laborategian ere badagona eta asko erabiltzen dena 7-4 bat operazionalaren antzeko zirkuito bat. Hemen, sarrerak hauixek, mutur positiboa, negatiboa, amplifikatzeko eta irteran beste hori. Eta lortzeko ere bai, sarrerako impedantzia altu hori, irterako resistentzia txiki hori, eta irabazpen handi hori. Bertan ere, elikatuta egon barko da, kasu honetan minus VCC, VDD, eta VDD. Eta listo. Ez dugu gehiago ikus behar hor arbela. Honen ondorioz, bigarren ezaugarria. Elikadura. Zirkuito bat denez, elikatu beharko dugu. Funtzionatzen hasteko, irabazpen handi horrekin, eta bar. Beraz, gure simbolotxoa, hau kontuan hartzen badegu, VO, V+, V-, horrelaxe irudikatuko genuke. Elikatzeko, eta simuladoran ere horrelaxe da simboloa, entxufatu beharko dugu. Tensio diferentzial batera, VCC eta minus VCC-ra. Eta honen eraginez, zirkuito honek. Eman dezaken irteerako tensioa, pensatu dezakezuen logikoki, hau baino altuago ezin dela izan, edo hau baino joago ezin dela izan. Beraz, ikasi dugun bere funtzionalitatea amplifikatzen pila bat, mugatuta egon behar da, tarte hontara. Amplifikatu behar du. Pila bat, baina irteera mugatu behar zaigu, asetu behar zaigu, minus VCC eta VCC artean. Hori ulertzeko. Gauza da, berriz ikusi dugu hau transistorekin eta bar egiten dela, eta ikusi genuen transistoreak badaukatela VC SAT, hor dezimatxo batzuk eta bar, eta egia esan tartea zehazki ez da ailegatzen elikadurera. Piskat gutxixo da, piskat gutxixo. Eta funtzionamendu maksimo horiiri horrela ditzen zaie. Minus V SAT izan behar dela hau baino voltio bat edo voltio terdi baino altuagoa, eta V SAT arte. Adibidez, elikatzen badegu 15 voltiokin, irteeran izan behar dugu gehienez 13. Eta alde negatiban minus 13,5, adibidez. Gutxi gora bera,
hauek dira gutxi gara bera, VCC, ken 1,5 voltio inguru, azetasun tensioa, irteerako azetasun tensioa. Eta honek mugatu behar di, gu honen funtzionamentu tartea, irteera. Horrela hemen sartzen bat dugu voltio bat, ez digu eman behar 1.000 voltio. Eman behar digu eman dezaken maksimoa, 15 voltio edo, 13,5. Hirugarren ezaugarria. Ikusi dezagun, zirkuitoa ikusi dugu, baina zirkuito horietan, guk ez dugu aztertu, hori bai, BJT aplikazioa talean ikusi genuen etengailu bezala, eta gero ere bai, aktibo moduan amplifikatu dezakegula tensioa, eta etapa amplifikazio bat ikusi genuen, hemen erakutsi behar dizuet, zirkuito horren eskema simpleago bat, blokeekin, pixkatxo bat gehiago ulertzeko. Orduen barrutik, ikusi ditugun transistore eta osai guzti horiek, hasieran V+, V-, hemen tensio diferentzial bat, VD. Hasieran egiten duguna, BJT aplikazio horretan ikusi genuen etapa diferentzial bat. Etapa diferentziala edo nola duz egiten, bai, etapa diferentziala. Tensio hau asko amplifikatzeko, transistore horiekin, konfigurazio horiekin, eta behar dugun irabazpen handi hori lortzeko oraindik, mendeik sortzen dugun tensioa, oraindik gehiago amplifikatzen da, bigarren etapa batean. Amplifikazio etapa. Bilik dira amplifikadoreak, baina amplifikazio etapa, daukazu hor. Honen irteeran, bai, izateko behar dugun irabazpen hori handia, K bider VD. Tentsioa amplifikatzen gabiltza. Gero, tentsio horrekin osagai honek, zirkuito honek behar du konektatzen diogun zerbait hornitzea intensitate batekin. Tensio horren arabera, intensitate bat, bemagun, daukagula VO, daukagula karga bat. Oraindik, intensitate hornitze hori beste etapa batek eman behar du. Irteerako etapa bat, edo potentzia, ez da oso potentzia altua, baina potentzia etapa bat izan daiteke, hornitzeko. Tensio honen arabera, honek behar duen intensitatearekin. Irteerako etapa. Irteera etapa. Eta honek egiten duen hori zen behar. Tensio honen arabera, hornitzen du hau, eta intensitate hori nondi eman behar du? Elikaduratik. Konektatzen dizkiogun elikaduratik. Hemendik izango genuke VCC, hemendik minus VCC, hauek amplifikatu dute, eta tensio horren arabera honek behar duen irterako tensio hori, intensitate hori, hemendik etorri behar da. Adibidez. I-O. Tensio amplifikazioa eta potentzia edo irterako etapa bat hornitzeko hor jartzen ditugun gauzak. Pixka bat isolatu bezala egiten dira. Amplifikazioa, tensio amplifikazioa eta potentzia etapa. Noski, hauek transistorekin eta behar daude. Hauek ere elikatuta egon behar dira. Hauek ere izan behar dute beraien konexioak funtzionatzeko. Bai VCC-ra eta minus VCC-ra. Eta hemen ezberdindu behar dugu. Hemen konektatuko resistentzia horri hornitzen digun intensitatea, eta honek funtzionatzeko behar duen intensitatea. Polarizatuta egoteko aktiba batez ere, eta hauek eskatzen duten intensitatea aktiban egoteko, intensitatea bizan ziteken, ICC esaten zaio, zaugarri horretan ere hola sortzen da, polarizatzen dugu hau, eta hemen diguetatuko zen, beste iturrira, bere funtzioa eginez. Kuriositatez, tensio diferentziala negatiboa baldin bada, tensio negatiboa izango zen, orduen intensitatea elikadura positiboak eman beharrean, honek emango zuen, eta intensitatearen bidea hau izango zen. Goibera horretan, irtenako intensitatea horrela izango zen. Baina, bi iturriak daude hornitzen gure karga. Honen ondorioz, laugarren ezaugarri bezala jarri dizudana,
irudikatu behar dugu hobeto intentsitate horien bidea, zeren gustatzen zaigu galdetzea ere bai, eta intentsitateen bideak, edo korronteen bidea. Aztertu behar dugu eskema simpleago batean, eta gora izango zen. Izan behar dugu gure operazionala, zirkuitoan, zerbait egiten, zirkuitoa beste osagai batzukin, eta bar, izan behar ditugu gure zirkuito osoko gure elikadura, hau VCC, hemen VCC, baina hemen lurra baldin badaukagu minus VCC lortzeko, honekin elikatu behar dugu operazionala, hor ikusi dugun bezala, eta irteeran karga bat daukagu, demagun hemen VO, karga bat daukagula, RL berriz. Eta hemen berriz marraztu behar ditut intentsitate horien bideak, eta aztertu behar dugu pixkatxo bat intentsitatearen potentziaren ikuspegitik. Esan bezala, zirkuito hau funtzionatzeko polarizatuta egon beharko da, eta aktibo egoteko transistori guzti horiek behar dugun intentsitateak iturri hauek ematen dute. Bakarrik funtzionatzeko. Eta ICC hori bide guzti hau jarrituko zuen, hemendik pasatuko zuen, hiru bloke horiek elikatzen, polarizatzen eta bar, eta izango zen ICC. Bestalde, kargari ematen dioguna, adimena hemen daukagu. Honek amplifikatzen du tensioa eta bar, eta hemendik etorri beharko da honek behar duen intentsitatea tensio hori mantentzeko. Berriz ere, naiz da, adimena hemen izan, intentsitate guztiak iturriak ematen dute. Eta kasu honetan, positibo izango balitz irteera, intentsitate hori hemendik etorriko zen, iturri honetatik. Hemendik egingo zuen bidea, eta horrela etorriko zen, iazpio. Tensio diferentziala negatiba baldin bada, ordene tensio negatiboa eta intentsitatea sartu egingo zen, baina, esan bezala, hemendik pasatuko zen, eta elikadura negatibora ailegatuko zen. Kasu honetan, IO hausi izango zen. IO. Orduen hemen, aztertzen badugu pixkatxo bate potentzia ikuspegitik alde batetik, operazionala dagoen konsumitzen. Ze potentzia dago berak konsumitzen, eta zenbat dagoen ematen. Konsumitzen dagoena argi da, polarizatzeko berren dugun intentsitate horrekin zer ikusia dukala, eta baita ere dago konsumitzen ematen ari dena. Orduen, operazionalaren potentzia izango zen. Polarizatzeko ezaugarri horretan ematen diguten intentsitate hori, bider tensio diferentzia. Ze tensio diferentzia daukagu hemen? Elikadura, bideko elikadura horrekin, bi VCC izan behar dugu, tensioa bi VCC daukagu, eta behar duen intentsitatea polarizatzeko, bider ICC. Eta baita ere, dago konsumitzen irterako intentsitate hau. Jartzen badegu irterako intentsitate hori, osagai honek daukan potentzia egoera horretan dela VCC, hau izango zen, operazionalak xahutzen edo kontsumitzen dagoen potentzia. Bestalde, nahiko bagendu konparatzea ematen ari den potentziarekin, hau da, hemen daukagun potentziarekin, V-out, barkatu P-out, adibidez. Hau da, VO biderio. VO, irtean daukagun balio hori, bider ematen ari garen intentsitatea. Kasu honetan, asko ze txikiagoa, baina honen funtzionalitatea ez da eraginkorra izatea, baizik eta adimena eskintzea. VO IO arabera jartzen baldin badegu, biztan berdegu IO berdi bider RL. Eta horrela xe daukazte oharretan. Hau gustatzen zaigu galdetzea, proiektuaren azterketan, intentsitateen bidea edo argitzea, beraz, ernegon, bale? Hau, ariketetan erabili behar dugu, honekin lasai, hau pixkatu lertzeko, baina, hau bai. Guazen, egoera gehiagorekin. Ja.
Bosgarren bat. Amplifikadore operazional errealarekin gabiltza. Zirkuito horrekin, poraitzaten, tentsioak mugatuta, eta bar. Eta gogoratzen badazue, irteerako tentsioa, RO, guk idealki zer bezala hartzen dugu. Baina, esan dizuen, ohmio pixka batzekoa dela, bajua, baina, ohmio pixka batzekoa dela. Eta orduen, guk erabiltzen baldin badegu, hemen, kargo honetan erabiltzen badegu adibidez, errezistentzia txiki bat, honen baliokoa, hau baldin bada 50 ohmio. Eta bere baldin bada 50 ohmio, jode, orduen biak unitate antzekoak dira, 50. Orden, irteerako tentsio hau, guk nahi duguna amplifikatzea, egoera horretan erdia egin behar zaigu. Arazotxo bat izan behar dugu. Operazionalak, eman dezaken, irteerako tensio maksimoa, guk elekatuta nahi dugula hau izatea ubesat, hau nahi dugu. Baina, irteerako resistentziak, bajuak erabiltzen badegu, hau txikitzen joan behar zaigu. RL. Txikitzen badegu, arazo hau izan behar dugu, operazional errealetan, idealak ez direlako. Irteerako resistentzia ez delako 0, baizik eta ohmio pixka batzetako. Eta hori dukatzeko, oharretan grafika hau daukazue. Hau ere, garrantzitsua, grafika hau daukazue. Irudikatzen da, grafika batean, irteerako erresistentziaren balioa, operazionalaren irteeran jartzen dugun erresistentzia kilomiotan, eta bere irteerako tentsioa, VO. Suposatzen badegu elekatzen dugula, suposatu ezagun elekatzen dugula 15 voltiokin. Eta gainera ezaugarri hauek dira TL08 bat horrenak, laborategian eta proiektuan erabili behar digunak. Pues hemen 15 jartzen badegu, eta hemen 0. Eta ardatz honetan jarri behar ditugu karga resistentzia handiena, 10 kilomio. 10 kilomio. Eta txikiena adibidez, 100 ohmio. Eta hor harretan daukazue, ardatz esponentzialki. Beraz, ohmio bat egongo zan hemen. Amplifikadore operazional ideal batean, ez du axola hemen zenbat jartzen dugun. Ez du axola zenbat jartzen dugun. Eta ideala izango balitz, irteeran emango zuen 15 voltio. Bez, 15 voltio, denbora guztian. Baina resistentzia hau, finitoa denez, hau jeisten joan baztaigu. Irteerako tensio masimo jeisten. Bale. 10 kilomiokin oraindik, irteerako tensio masimo izan behar da, azetasunarena. Kontuan hartzen baditugu transistoren eta azetasun tensio horiek. Demagun hemen daukagula 13,5 voltio. Eta hemen ere, hau, 0 izango balitz, operazional mantengo zuen irteerako tensioa, axola gabe irteerako resistentzia bajuak dira. Baina ez da gertatu behar hori. Hau, jeisten joan behar zaigu, hau, jeitxiala. Eta grafika horrelaxe da. Horrelaxe da. Irteeran eman dezaken tensioa, mugatu dugu elikadurarekin, azetasun tensio horiek direla eta oraindik gehixo mugatu dugu, eta karga resistentziekin ere kontuan aritu behar gara, zeren oraindik gehiago murriztu dezakegu. Horregatik erabili beharko ditugu 10 kilomio edo 20 kilomio baino erresistentzia handiagoak, arrazoia horixe da. Eta adibide bezala, hau ematen dute. 200 ohmio jartzen badegu, hemen esponentzialki, hemen adibidez 0,4, TL08 amplifikadore operazionalek, irteerako tensioa, hemen, eman behar du 9 voltio. Hau da, bagabiltza elikatzen 15ekin, 13,5 izan behar direla, baina 200 ohmio jartzen baldin badizkigu hemen, kontura hartu gabe, edo gure kalkulutan horrela jarri baditugu, irteeran gehienez 9 izan behar dugu. Txikiago baldin bada oraindik gehiago, pila bat egiten da, ia 0ra. Hau, ubesat izango zen, Ubesat. Horregatik, diseinatzen ditugunean gure blokeak, resistentziak, eta laborategian ere eskatu behar dizudanean zerbait
irabazpen bat eta diseinatzea, irizpide bezala utxartu beharko dugu. Hartu beharko ditugu erresistentzia batzuk eskatzeko operazionalari intensitate bajuak. Eta operazionalak ematen duen intensitatea gehienez, irizpide bezala, gehienez mantendu behar dugu miliamper batzuk, baino bajuagoak. 3 miliamper, 4 miliamper, ez dakit. Horra esan mantenduko dugu irteerako intensitatea hau ez gertatzeko. Hemen adibidez, hau baldin bada 13,5. Zati hau, hemen egongo ginen 1,5 miliamper ematen, ez? 5 miliamper. Hemen erdian baldin badaukagu 5 kilo ohmio uste dut, horren izango genuke, honen bikoitza, 2,7 miliamper. Eta gu besat zerbait jaitsi zaigu, baina, oraindik baliagarria. Orduan, tarte honetan aritu behar gara. Gutxi gora bera, intensitate horietan, 3 miliamper baino gehiago ez dugu eskatu behar operazionalari, hau ez gehiago ez diristeko. Vale? Orduan, galdera tipikoa hemen zergatik ezin da erabili resistentzia karga txiki bat, hau erantzun beharko zen. Zeri jartzen dugulako irterako resistentzia horrekin eta operazionalak eman dezaken irterako tensioa murrizten da pila bat. Honen eragin zuzen bat izan behar da, hurrengo ezaugarri bezala jarri dizuedana, 6. bat. Honekin lotuta dago, baina, 6. bezala jarri dizut. Demagun, 6. honetan, badaukagula bloke bat irabazpenarekin diseinatutan, lehenko atzo ikusi genituenak, amplifikadore ez inbertsorea edo positiboa. Demagun nahi degula amplifikatzea sarrerako tensio bat, UBI, eta konfigurazio positiboa erabiltzen dugula, hemen bi resistenziekin. VO, hemen lurra, R1, R2, hemen lortzeko, VI amplifikatuta, bider bat gehi, R2, zati R1. Ez da. Nahi dugu amplifikatzea, eta noski hemen adibidez karga bat hornitzea. Tensio horrekin. Amplifikatu dugun tensio horrekin, karga bati hornitzea. Orduan begira, operazionala egoera honetan, irterako intensitate horiei kontuan hartuta, hemen daukagun intensitatea berak eman behar du, irterako intensitate hau. Baina bestalde, berrelikadura negatiboa ikustazue. Hau tensio zatitzaile bada. Hemen ez dago intensitaterik, hemen intensitate bat ere egon behar da. Hau diseinatzerakoan hemen kontuan izan genituen ere bai. Beraz, hemendik ere, ateratzen da berrelikadura negatibo honek behar duen intensitatea. Orduan, karga hau, izan beharko dela handia honengatik, berdina gertatu behar da beste hauekin. Hauek ere, handiak izan behar dira, orden honetatik handiagoak, bi intensitate horien batura ez izateko 4 miliamper edo 3 miliamper. Horregatik, diseinu irizpide bezala, irabazpen hau ohmiotan hartzen badegu, nahi badegu irabazpena, bi resistentziak berdinak, ohmio batekoak, eta hau betetzen da. Baina ohmio batekoa jartzen baldin badaukagu, intensitate hau izugarri handia. Ez. Orduan behar dugu intensitate hau ere bai, IBN bajua izatea. Adibidez, pixkat pentsatuz kontzeptu bezala. Bi resistentzia horiek zerien daudela. Baldin badira 15 kilo ohmio. Pixkat pentsatzeko, 15 kilo ohmiokoak baldin badira. Orduan, irtera maksimoa denean, demagun 15 voltio direla. Ez 13, baina 15 izango balit, hemendik izango genuke miliamper bat. IBN izango zen miliamper bat. Bueno, ondo. Baina,
Gauza da, hau baino txikiago egitea, txarri izango zen. Baina goitik handiagoak egin ditzakegu. Bikoitza baldin badira, 15 zati hau, hau erdia. Hobeto, ikuspegi honetatik, hobeto xo. Intentsitate gutxi gabiltza eskatzen, orden mantenduko dugu irteako tensioa nahi dugun tarte horretan. Orden, diseinu irizpide bezala, behar dugunean berrelikadura, irabazpen, erresistentzia horiek kalkulatzea hartzen da. Bioetako erresistentzia handiena, irizpide bezala, egoera praktikotan, 33K. Berrelikadurak behar izan behar duen intentsitatea baino txikiagoa, eta hau edo handiagoa, hartu dezakegu, handiagoa. Oso handiak egiten baditu, orduen beste arazo batzuk sartzen zaizkigu, zagatarekin eta bar, baina 50, 100K, arazorik ez. Baina hau baino handiagoak bai, honengatik. Horixe erabiliko dugu gero, ariketa honetan. Bale? Hau garrantzitsua, hau behar izan behar dugu. Eta zergatia hauxe. Zazpigarren gauza, zazpigarren bezala jarri ditu dana. Hor, oharretan, ezaugarri hauek ez daude horren bilduta pixkate naztuta daude. Nik uste dute eskema baliagarriago izan behar dela ikasteko eta jarraitzeko eta bar. Irabazpena. Guk infinito bezala hartu dugu. Baina, esan dizuen bezala, hau ez da egia. Adibidez, laborategian, edo amplifikadore honen ETL 0.8 horren irabazpena, gutxi gora bera, 200.000. 200.000. Zenbaki handia, baina ez da infinito. Ez da infinito. Orduan, irudikatzen badegu, sarrerako tensioa. Eta irteerakoa, VI edo V diferentziala, V plusken V minus, sarrerako tensio diferentzial hori, eta irteerako tensioa. Irudikatzen badegu, egon behar da tarte bat, amplifikadore operazionala tensioa amplifikatzen dagoela. Adibidez, hemen sartzen bat dimadegu tensio oso baju bat, honen inbertsoa zakitzen badan. Zeman izango zen? Amar mikro, bai, zaki mikrovoltio bat, 10⁻⁶, bider hori izango ziren, mikrovoltio bat sartzen badegu. Dala 10⁻⁶, VO, izan behar da, hori, bider egiten duena, amplifikatu, bider hor, eta hau da 0,2 voltio ez. Irterako tensioa ez da infinito. Osea, sarrerako tensioa bajua baldin bada, 0,2. Baldin bada 10 mikrovoltio, VD baldin bada 10 mikrovoltio, irterako tensioa izan behar dira 2 voltio. Hau da, amplifikadore bada. Tarte txiki batean, baina amplifikatzen egon behar da sarrerako tensioa modu lineal batean. Orden kalkulatu dezagun, VO. Hau, asetu behar da. Maksimoa izan behar da hemen VSAT. Segitu dezagun gure adibidearekin. Orden kalkulatu dezagun, noiz ailegatzen den. Tensiortara, irabazpen horrekin. Egiten badegu 13,5, zati 200.000, badudala eginda. Hori segertatu behar da, 67,5 mikrovoltiotan. Hemen. Hemen ailegatu behar da irabazpena, irabazpen horrekin honuta. Eta bitartean, amplifikatu behar du horrelaxi. Perfektu ez delako. Irabazpen finita daukagu, oso malda handia, mikrovoltiotan gabiltza, baina erantzuna hauxe da. Ideala izango balitz, tensio oso bajuekin, rak emango zen, baina ez da kasua. Tensio diferentziala handitzen badegu, honek ezin du gehiago eman, eta hortxe hasitzen zaigu. Berdina, tarte negatiboan, hemen minus 67,5 mikrovoltiotan, ailegatu behar gea minus 13,5-era, eta hor asetzen zaigu. Gehiago sartzen badiogu, hor asetu behar zaigu.
honen malda, irabazpen hori delarik, 200.000 kasu honetan. Orduan, bueno, ez dakit, egiten ditugun hurbilketak mikrovoltio horiek edo unitate horiek kontuan izan, gu egiten badugu lanean voltiotan edo 10 voltiotan, ez dugu nabaritu behar, oso errore txikia izan behar dira, 10 minus bostekoa, konparatuta voltioekin. Baina errealitatea hori xera. Eta daude ariketatxo pare bat, gero ingo ditugu. Bale, eta azkena, hemen ja biltzen ditugu beste batzuk, jakiteagatik, honengatik lasai. Hobeto xo ezagutzeko gure zirkuito hau, operazional zirkuito hau. Beste zogarri batzuk, nola esan diot, bai, ez idealtasunak. Ez idealtasunak, pixkat bildu behar ditut beste batzuk elkarrekin hemen. Orduen, operazionalaren eskema jartzen badegu, hemen mutur positiboa, mutur negatiboa, sarrerako erresistenzia infinitu izango balitz hau irekita, guk hurbilketa hori ere beltzen dugu, baina benetan erresistenzia badaukagu, handia, baina hortxe dago. Gero hemen, bere irabazpena berriz finitoa, handia, baina hemen dago, eta bide VD. Irteerako erresistenzia, ikusi dugunen eragina zein den, VO mugatzen duela oraindik gehiago, RO, hauek ezagutzen ditugunak, eta pare bat, bueno, bakarren bat gehiago jarri behar dizet. Erresistentzia hau. Ez, infinito ez denez, hemen guk jartzen ditugun intensitateak zero bezala ez dira zero. Duene, eredu errealago batean kontuan hartu genezaken hemengo intensitateak horrelaxe irudikatuta. Ikus, oso txikia, hemendik ere sartu behar da zerbait, defekto ez ideala bezala, eta horrelaxe izango dituzue, aurkituko dituzue. Ez dira zero, oso txikiak, nano edo piko amperrekoak, baina irudikatzen baditugu, horrelaxe irudikatuko genuke eredu errealago batean, nahiz eta guk ez erabili. Hauek, beste errore zakar bat badaukate bai. Ostiloskopio on batekin astemagian neurtzen hau, ikusi behar dugu askotan komerzialki honen erantzuna dagola, malda horrekin, eske gainera mogituta alde batera eta bestera. Osea, bere erantzuna ondo neurtzen badugu, ondo begiratuta, izan daiteke horrelaxe. Tak, ontzaino, eta zerotik pasatu beharrean hauxe egiten digu. Edo igual, lehenago hasten da igotzen, eta zerotik pasatu beharrean horrelaxeko erantzuna ere badaukago. Badaukago hemen tensio offset txiki bat sarreran aldatzen digula gure zirkuitoa eta tensio txikiekin eragina izan daitekena gutako ez. Eta errore hori, praktikean gertatzen den errore hori irudikatzeko eredu ideal honetan horrelaxe ikusiko dute. Hemen badaukagu desalinatzen duen tensioa, sarrerako tensio offset ere. Ezaugarri horietan ere emango dute. Nano voltio bateko izango dira, egia esan ez dakit. Jakiteagatik. Oraindik gehiago. Operazionalari sartzen badin badigu seinale alterno bat, ez dakizue frekuentzia batekin. Claro, seinale hori pasatu beharko da osagai guzti horietatik. Eta irteeran, zirkuito guztiak bezala, irteeran izan behar dugu seinale hori amplifikatuta, baina baita ere atzerapen batekin. Atzerapen batekin. Eta seinale alternoekin atzerapen hori irudikatzeko oharretan fase bat daukazue, irudikatuta. Seinale berdina amplifikatuta, baina atzeratuta. Atzerapena, sartu behar dio gure seinaleri. Orduen, atzerapen hori ez dauka eraginik behar dugunarekin, pues aurrera. Eta ez hori bakarrik. Sartzen baldin badegu hemen seinale bat, oso azkar aldatzen dena, eskaloi bat, sartzen badegu, irudikatu behar dugu beste muga bat, zirkuito honen beste muga bat. Sartzen badegu sarreran, eskalon bat, guk nahi dugu amplifikatzea hori, superazkar, sartu dugun bezala, baina honek ere behar izan behar du bere denbora amplifikatzeko. Bauka horre bere denbora behar du. Bauka bere moteltasuna, ez da horren txikia, baina abiadura ondo daukazue, jarrita.
slew rate esaten zaio, slew rate ingelesez. Edo zenbat kostatzen zaion, efektu kapazitiboak eta bat direla, gure osai guzti horietan. Eta orain bai, hemen izango genuke amplifikadore operazional errealago bat, oraindik gauza gehiago daude, konparatuta, erabili behar dugun idealarekin konparatuta. Jakiteko. Guzti hauetatik, garrantzitsuenak, esan dizudan bezala, hemen jarri dizudan grafika hori, eta intensitatenak, bat ez ere, Hau ez daukatzen zuri galdetzen, gero ez dugulako erabiltzen. Adibidez, hor harretan badituzue bi ariketa, zer da, igual egiteko denbora, azkar egiten baditut, igual. Bai. Adibidez, 3-10. Bai, 3-10. Egin ditzagun, 3-10. Bai. Barkatu? Zirkuito bakarra izango zen, zirkuito oso horren eredu osoa. Zirkuito guzti honek sartzen da atzerapen bat, zirkuito guzti honek badauka moteltasun bat, bai, hauek sarreran daude, ez, da, eredu bat, zirkuita ez dago. Hor, ikusi duzuena da. Hau da, eredu bat, tebenin eta bezalakoak. Irudikatzen duela egiten duen funtzionalitatea. Igual hemen, hobeto. Ariketa hauetan zer esaten digute. Ejerzizio. Badaukagu TL08 bat hor. Gardenkitan daukatzu hau da, 3,10 gardenkian. Ariketa, operazionala. TL08 bat, erreala. Minus plus, hemen VI. Hemen lurra. Ez daukagu berrelikadurarik, Ez daukagu berrelikadurarik. Bai dagoela elikatuta 15 voltiokin. Eta minus 15 voltiotan. Eta hemen irteeran karga bat. Eta esaten digute, karga hori dela, hasieran, ez. Edo bai. Teoriako transparentziatan, erderazkoak utzi nizunak. Bale, orduen, honen irabazpena, 200.000. Eta hor marrazten digute sarreako tensio bat. Hau ezabatu ezaket? Operazionala amplifikatzen, berrelikadura negatibo gabe. Honek egiten du berea, amplifikatu pila bat, tensio diferentzia. Eta sarrerako tensioa horrelaxe. A ber. Uei. Hasieran esaten digute 20 eta 40, a ber. Egun dago. Eta esaten digute. Hemen, 20 mikrovoltio. Sartzen ditu. Minus 20 mikrovoltio. Hemen 40. Hemen 160. Eta hemen 30 mikrovoltio. Irudikatu beharko dugu irteerako tensioa. Bale, eta 29. Eta 6, itxin, Bai. Amar. Eta RL buruz? Bai, joar, hemen dago. RL 30K, prinsipioz.
Tentsio oso bajuak. Hau, ideala izango balitz, sartzen baldin badigu tentsio negatibo bat, emango zuen minus infinito. Hemen emango zuen, eman dezaken maksimoa, minus 13,5. Baina ez da egoera hori. Sartzen baldin badigu tensio hau, honek jarraitzen du egiten, berea. Ka, bider, kasu honetan, VD, dala V plus ken V minus, da berdin, VI, ken 0, VI. Osake, VI da VD, beraz honek amplifikatu behar du, irabazpena 200.000 bat bada, bider 20 mikrovoltio, kalkulatzen badugu, jo. 20, exponentzial. Bider 200.000, 4 voltio. 4 voltio. Minus 4, negatiba denez, minus 4. Beraz, hemen irudikatzen badugu VO beste eskala batean, hemen eman behar digu minus 4. Hemen jarri. Minus 4 voltio. VO izan behar da minus 4 hemen. Eta izan behar da minus infinito. Gero, 40 mikrovoltio positiboa sartzen dugunean, hau, bider irabazpena egiten badugu, eman behar ditu, bikoitza, 8 voltio. Hemen dagoela, 8. Orduen 8 hemen, hemen 8, eta zati lineala gualexe. Hori izango genuke irteeran, ideala, ez delako. Eta gero, ja, 160 mikrovoltio sartzen baldin badizkiogu, hori izango zen, 32 voltio uste dut. Osa, hau bider lau ez? 32 voltio ezin ditugula eman. Ezin duela eman. Hasiko zen igotzen hemen hau jarraituz, 32 voltiora, tak. Baina ezin da, zeren, 67,5 asetutik egiten zaigu. Beraz, puntu horretan, VO ailegatzen da amplifikadoreak ematen zen maksimora, eta naizka VI handitu ordein jabai asetu egiten zaigu. Berriz ailegatu arte, horrutzaino. Hogeita hamar mikrovoltio hori amplifikatzen badugu, hemen 6 voltio izango ziren irteran. Orduen 6 hemen badaude, hemen 6 izango genuke. Eta orduen, hemen jaitsiko zen horrelaxe 6 da. Hau da, amplifikatzen dago tensiotate txikia, tensio balio txikia sartzen garelako, pasatzen garenean, hemendik, ja, asetzen da, ezin dugulako gehiago eman, elikaduraren, tensio asetazuna baino gehiago ezin dugulako eman, eta erantzuna hau izango zen. Ideala izango balitz, tensio negatiboekin minus 13,5, positiboekin 13,5. Ez da kasua. Gu aritu behar galanean ez gari da aritu behar mikrovoltiotan. Gu bai aritu behar garela voltiotan. Eta orduen bai asetuko zitzaigura. Minus voltio bat sartzen badugu, pum, minus 13,5. Voltio bat sartzen badugu, pum. Egoera praktiko batean, urrengo gonean ikusiko ditugu konparadoreak, baina jakin beharko dugu errealitatea hausi dela. Irabazpena handia, baina finitoa. Beraz, tensio bajuekin kontuz. Amplifikatu beharko ditugu, operazionala erabiltzen da hasi horretik. Eta ja, bestea, bai, horren zaldi dute. Karga resistentzia, 30 beharrean jartzen baldin badegu, lareun ohmio, 0,4K. Zer gertatuko zitzaion irterako tensio horri? Kontuz, erresistentzia hori txikiegia da. Serien egon behar da irterako resistentziarekin, eta gertatu behar zaigu hemengo grafikan zenuten egoera. 10 kilomiokin, 13,5 daukagu irteeran, asetzen dela hor, baina 0,4 kilomiokin irterako tensioa zen 9, gehienez. 9 eman dezake gehienez. Beraz, egoera horretan, karga resistentzia baldin bada 0,4, asetu behar zaigu, ja, 9 zati 200.000. Berrogeita bost mikrovoltiotan. Karga resistentzia horrekin asetuko zitzaigun lehenago. Berrogeita bost mikrovoltiotan. Hemen. Lehenago asetuko zen, horrelaxe emango zigun erantzuna. Horrelaxe emango zigun erantzuna. Vale, hau RL amarka, hau RL 0,4K. Ariketa hau oso hori ikusteko da.
Bale, horrela bildu ditut horre gauza ezaugarri errealak, ez idealtasunak, eta bar. Garrantzitsunak esan dituzen bezala, intensitateak, hause, batez ere horiek. Horren ikusi dezagun, kontrol begizta eta txeren txiki bat egin dezagun. Vale, harik eta potoloa hasi aurretik. Ya está. Listo. Kasi teoria, ariketak egiteko badauka influenziaren bat, baina ia. 3-5. 5 berkatu. Kontrol begizta. Lazo de kontrol. Kontrol automatikoan edo esan zenuten, ez zenutela ikusi, oraindik kontrol batzuk bai ez. Nahiko intuitiba da, ja. Kontrol, lazo de kontrol. Bale, ideia hemen jarri aurretik. Bildu behar ditut hemen, ikusi ditugun funtzionalitate praktiko guztiak ikusi ditugun osagaiekin. Diodoarenak, transistorarenak, da batez ere operazionalarenak pila bat zirela. Adibidez, hemen, diodoren kasuan, bale, ariketak egin nintuen, eta baina bloke funtzional praktiko bat zan mugatzailea. Gogoratzen baduzu, bitzen erratzen badugu, laborategien egin zenutena, ikusi zenuten, mugatu dezakegula. Sarrerako tensio bat, babesteko eskubia jarri behar dugun beste zerbait. Hori bloke bezala jartzen badut, horrelaxe jarri behar dut. Mugatzailea, eta bere erantzuna horrelaxe zan. Osa, VI mugatzen zuen, osziloskupean ikusi zenuten batzuk, eta bar, bale, mugatzailea. Zer gehiago ikusi dugu BJT transistorarekin, ikusi genuen LED bat pizteko, konfigurazioa, etengailu bezala, funtzionalitatea. Bloke bezala jartzen badut, hemen LED bat irudikatzen badut, bloke bezala sartzen badugu horrixe. Bale, hau, diodoekin eta transistorekin nagusienak hauixek izan behar dira, proiektuan behar ditugunak. Gero, operazionalarekin, hemen bai, pila bat ikusi dugu. Lehendabizikoa ikusi genuena, irabazpenak. Irabazpen amplifikadore positiboak edo inbertsoreak. Horrixe, horiek guztiak horrelaxe irudikatu behar dut. Bloke bat sartzen duela irabazpen bat, izan daitela positiboa edo negatiboa. Ikusi ditugu horrelaxeko bi bloke. Bi tensio batutzeko blokea horrelaxe, irudikatu behar dut. V bat eta V2 eta hemen batura genuen, kentzailea, ere bai. Gainera bakoitzak irabazpen bat ere sartu dezake, baina ideia bezala batutzailea, kentzailea, integratzailea, sarrerako tensio bat irteran integratuta lortu dezakegu, deribatzailea, oza, batean, egun batean pila bat ikusi ditugu. 2 astetan bakarrik pare bat, eta atzo egun batean guzti hauek. Zer gehiago? Bai, nahiz eta tontakeria bat izan, atzo azkeneko minutotan, referentzia tensio bat lortzea, tensio zatitzaile batekin, bi resistentzia ere bloke bezala jartzen badugu, bi resistentzia VCC-rekin, hemen izan dezakegu tensio referentzia bat. Behar dut 3,2, bi resistentziakin konfiguratu, eta hemen referentzia bat. Edo eta potenziometro bat erabiltzen badugu, izan dezakegu aginte bat. Hala, referentzia bat, baina doitu dezakeguna, ez dakit mando bat horrelaxe. Referentzia, ez dakit, aginte bat. Aginte bat. Bakarren bat gehiago. Bai. Sensoreak. Sensoreak, bai tensio sensore txiki horiek, edo intensitate sensore txiki horiek, erabiltzen genuen operazionala, intensitate hori biltzeko eta ondo irakurtzeko. Ordene, horiek irudikatu dezakegu, ez dakit, sensore irakurtzaileak, sensore irakurketa egiteko. Eta uste eta hauek izan direla, horien ikusi ditugunak, hola labur bilduta bloke bezala. Hau gogoratzeko bakarrik. Hemen txegaude. Bale, parentesi bat gogoratzeko. Nonden erabili behar dugu, kontrol begizta. Proiektu batean, edo egoera praktiko batean, edo ingeniari bezala. Suposatu ezagun, nahi dugula kontrolatzea zerbait, gela baten temperatura. Proiektua, adibidean, kotxe baten abiadura.
bomba baten emaria. Hau da, irudikatzeko edozein egoera fisiko edo sistema fisiko bat, planta bezala. Izan behar dugu, planta. Eta hoi kontrolatu behar dugu. Edo temperatura, edo abiadura, edo altura, edo emaria, edo potentzia, edo intensitatea. Planta fotovoltaiko batean edo. Hoi behar dugu kontrolatzea. Kontrolatzeko behar dituguna da, lehen da bizi, jakin beharko dut hau nola dagoen. Jakin beharko dut ze temperatura daukadan, ze abiadura nuan, behar dut sensore bat, jakiteko nola dagoen. Gero bestalde, nahi badut kontrolatzea, behar dut eragingailu bat. Kalefazioa pizteko, motor bat azkarrago joateko, eragingailu bat behar dut, egiteko hemen nik nahi dudana. Horrela xilurikatu behar, eragingailu bat. Eragingailu bat, un aktuador. Ez zer jakin gabe, kalefazioa pizten badut, eta igual oso beroa baldin badago, gehiago berotzen dut. Behar du jakitea nola dagoen, jakiteko zer egin. Edo oztu, edo berotu, edo 200 kilometro orduko baldin manua, eta oraindik gehiago azeleratzen badut, azkarrago. Osea, behar du jakitea zer dudan, erabakitzeko zer egin. Bale? Hoi kontrolatzeko, jarri behar dugu, kontrolatzea nahi dudanez, pues, aginte bat jarri behar dugu. Erreferentzia bat. Erreferentzia bat jarri behar dut, esateko. Temperatura hau nahi dut, zehazki temperatura hau nahi dut. Edo abiadura hau nahi dut. Tensioak izan behar dira, baina ideia hoxe da. Hau da nik nahi dudana. Hau da dagoena. Eta hemen izan beharko diot zer egin. Orden guzti hauen arabera erabaki beharko dut zer egin. Orden begira. Hau egin behar dugu. Nik nahi dudana. Eta dagoena, honetik ez marraztu, konparatzen baditut, konparatu behar ditut, dago 10 gradotan. Nik nahi dut 25 grado. 25 gradoken 10, positibo. Dago 30 gradotan. Nahi dut 22. 22, negatibo. Osa, negatibo horren esan nahi da, oztu beharko dut. Konparatzen badut. Horrela, kentzaile bat egin. Konparatzen badut, kenketa honen ondorioz, izan behar dut seinale bat, positiboa baldin bada, nik nahi dudana da, hemen dagoena baino, altuago, beraz, badakit zer egin. Honi, konparazio honen ondoren daukagun seinalea, errore seinalea esaten zaio. Nik orain hau. Horrela konektatzen badut, ez marrazio oraindik, badaukat hau kontrolatuta. 10 gradotan dago, 25 behar ditut, hau positiboa da, beraz hemen tensio positiboa sartuta, berotu behar du. Hemen 30 baldin badaukat. Hemen 20 jartzen badut, hau negatiboa izango da, eta oztuko du. Ja, kontrol begizta hau, ja badabil planta hori kontrolatzen. Ideia hau da bakarrik. Konparaketa hori egin, nik nahi dudanarekin. Dagoenarekin, konparatu, errore seinale hori atera eta konektatu. Hoi da ideia, honea asezko ideia. Bale, pixkata luzago joan behar geha. Gauza da, esatizan bezala, adibidez, sensore etxe hauek intensitate edo tensio bajoak eman behar dute, igual da intensitate sensore bat, orduene tensiora bihurtu beharko dugu, ia beti sensore horiek prozesatu beharko dugu ematen duten seinalea, eta hemen bloketxo bat jarri behar dugu informazio hori edo tensio horiek edo intensitate horiek egokitzeko, adaptatzeko, egokitzapene bloke bat, ikusiko dugu ariketan, egokitzapena. Edo amplifikatu, milivoltioak ematen baditu, pues amplifikatu dezaket, hemen voltiotan aritzeko. Eskala aldatu behar digu. Eta gero, sistema fisikotan, horrela, zuzenean konektatzen badugu, demagun kotxe bat dela. Kotxe bat, nahi dugu, 100 kilometro orduko, nago zeroan, 100 zero positibo, azten da, kotxe hori azten da martxan. Baina igual dago aldapa bat. Eta kotxe horrek badauka beritizua, eta aldapa horretan, sistema horrelaxe konfiguratuta, ez dio eman behar neko potentzia igotzeko aldapa bat. Edo igual egon daiteke goiti bera bat. Orduan sartzen diguna eta igual azkarrago joa. Orduan hemen, badaude, kontrol automatikotan eta ikusi behar duzuene, PID kontroladoreak
sistema fisikoa eta gure dugunarekin hor pixkatxo bat laguntzeko egoera horietan, dala PID kontroladore bat. Hobeto funtzionatzeko ideia, Oinarrizko ideia zen hasierakoa. Hau da bakarrik, hau egokitzeko, eta honek hobeto iso funtzionatzeko, horlatxeko bloke bat, eta bakizu zer da nau. Kotxe hori, aldapa bat baldin baduka gora, jode igual, errore seinaleo, amplifikatzen badegu, hobeto funtzionatu behar du. Oso egin behar dugu. Hemen, amplifikazio etapa bat. KP, esaten zaio, baina guretzat izan behar da irabazten bat. Galtzen dugu hori, amplifikatzen dugu, eta orduan honek hobeto funtzionatu behar du. Aldapa hori oso luzea baldin bada, jode, igual honekin ere ez da nahiko. Konturatuko bagina, diferentzia hau denboran asko mantentzen dela, hau da, integratzen badegu, hau, seinale hau, ikusi dezakegu mantentzen dela errore hori, eta integratzen badegu, jakin dezakegu hori, orduan potentzia gehiago sartzeko. Hemen, PID kontroladore horiek sartzen dute hemen integrazio etapa bat, egoera horiek hobeto kontrolatzeko. KI. KI da hemen parametro bat, irabazpen bat. Tala, integrazio blokea guk ja badakiguna nola egin. Eta gero oraindik, ez dakit, igual, honek gehiagi integratzen badu, gero bat batean azpira hasten bada, orduan kontrako indarragin badegu, hobeto funtzionatzen dute sistema hauek, hemen deribatzaile bat jartzen badegu badegu. Kada ikustu dut. Integratzaile bat, deribatzaile bat. Osea, errore seinalari, gauza guzti hauek egiten bat bimatizkiogu. Eta batu, honek hobeto funtzionatu behar du. Kontrol begizta. Oinarrizko ideia, proiektua egiteko, orain egin behar duguna eta potula egiteko, eta nik uste nahiko intuitua dela, ez? Oinarrizko ideia hauek gabe. Errore seinale horrek ja hor dago handimena, egiteko guk nahi duguna. Baina, batez ere honekin hobeto funtzionatu behar du. Vale. Egin dezagun atzen txiki bat, eta gero harik eta potolo hori.